Sehaskagilea ofizio susmagarria da. Egurrak ontzigile batek bezala tolesten ditu. Hipnosia menperatzen du. Aurren ametsak tolesten daki. Eskulan utzez. Ni Hendaiako ikastolan tolestutako amets bat naiz, eta saiatuko naiz esplikatzen han zer tolesdura eman zizkidaten. Haiegabe ez bainintzateke berdina izango. Nik ikastolan ikasi nuen ez nintzela marrazten batere abila. Baina Europako hiriburuak ikasteko erraztasun berezia nuela, futbol taldeak ezagutzen bainituen. Eta ikasi nuen, azkarregi irakurtzen banuen, arnasi gabe geldituko nintzela egun batean. Edozein eskolatan ikasnezakeena, gutxi gora bera. Baina ni Hendaiako ikastolan tolestutako amets bat naiz, eta saiatuko naiz berriz esplikatzen han zer tolesdura eman zizkidaten, haiegabe ez bainintzateke berdina izango. Neri ikastolan erakutsi zidaten, aur bati erakutsi dakioken gauzarik ederrena, eta zailena. Jakin mina, nola, neu baneki, haiek jakintzuten. Jakin mina erakutsi ziguten guri ikastolan, munduaren ulermina eta kezka ardura pixka bat ere bai. Bat edo batek galde lezake, aur bat izartarako eman hainbeste buruko min, mundua egina baldin badago aspaldi. Ez dakit, agian gure mundua egin gabe zegoelako, euskara bukatu gabeko herri bat zelako, egiteko zegoena, egiten ari ginena, nik ez dakit, baina transmititu ziguten jakin mina, aurra ginenean. Eta jakin minarekin batera, jakin minaren bideetan ibiltzeko makuluak ere eman zizkiguten. Eta ez dira, jakin ezazue, armarik txarrenak bizitza bat zeharkatzeko. Jakin minez biziten aurrak inozentzia galtzen du. Euskaraz mintzo den aurrak ere bai, erruduntasuna karreatzen du oharkabean. Agian horregatik deitu zioten gure ikastolari sehaska. Zur edo burdin esi zutikakoekin egina, sehaskaren itxura. Gure inozentzia galduaren metafora. Sehaskagilea ofizio susmagarria da, oraindik. Baina inozentzia galtzen hasi naizenez, galdezadan dena, azken tolesdura bat ez nuke isilik utzi nahi. Nik ikastolan frantsesez ikasi nuen. Ikastola horretarako ere bai baita, esan dezadan, nik euskara etxetik neraman, eta ikastolan ikasi nuen frantsesez. Eta frantsesa ez da hizkuntza erresa. Afganistaneko orografia baino torturatuagoa da ortografia frantsesa. Dena akzentu eta dena izki ezkutu. Ez da esaten dena idazten. Eta ez da idazten dena esaten. Engainatu egiten du. Tranpatik bizi den hizkuntza da frantsesa. Eta bere funtzionarioak ere malformazio horrekin etortzen dira. Sehaskagilea ofizio susmagarria da. Egurrak ontzigile batek bezala tolesten ditu. Hipnosia menperatzen du. Aurren ametsak tolesten daki. Eskulan utzez. Ni Hendaiako ikastolan tolestutako amets bat naiz, eta saiatuko naiz esplikatzen han zer tolesdura eman zizkidaten. Haiegabe ez bainintzateke berdina izango. Nik ikastolan ikasi nuen ez nintzela marrazten batere abila. Baina Europako hiriburuak ikasteko erraztasun berezia nuela, futbol taldeak ezagutzen bainituen. Eta ikasi nuen, azkarregi irakurtzen banuen, arnasi gabe geldituko nintzela egun batean. Edozein eskolatan ikasnezakeena, gutxi gora bera. Baina ni Hendaiako ikastolan tolestutako amets bat naiz, eta saiatuko naiz berriz esplikatzen han zer tolesdura eman zizkidaten, haiegabe ez bainintzateke berdina izango. Neri
ikastolan erakutsi zidaten, aur bati erakutsi dakioken gauzarik ederrena, eta zailena. Jakin mina, nola, neu baneki, haiek jakintzuten. Jakin mina erakutsi ziguten guri ikastolan, munduaren ulermina eta kezka ardura pixka bat ere bai. Bat edo batek galde lezake, aur bat izartarako eman hainbeste buruko min, mundua egina baldin badago aspaldi. Ez dakit, agian gure mundua egin gabe zegoelako, euskara bukatu gabeko herri bat zelako, egiteko zegoena, egiten ari ginena, nik ez dakit, baina transmititu ziguten jakin mina, aurra ginenean. Eta jakin minarekin batera, jakin minaren bideetan ibiltzeko makuluak ere eman zizkiguten. Eta ez dira, jakin ezazue, armarik txarrenak bizitza bat zeharkatzeko. Jakin minez bizi den aurrak inozentzia galtzen du. Euskaraz mintzo den aurrak ere bai, erruduntasuna karreatzen du oharkabean. Agian, horregatik deitu zioten gure ikastolari sehaska. Zur edo burdin esi zutikakoekin egina, sehaskaren itxura, gure inozentzia galduaren metafora. Sehaskagilea ofizio susmagarria da, oraindik. Baina inozentzia galtzen hasi naizenez, galdezadan dena, azken tolesdura bat ez nuke isilik utzi nahi. Nik ikastolan frantsesez ikasi nuen. Ikastola horretarako ere bai baita, esan dezadan, nik euskara etxetik neraman, eta ikastolan ikasi nuen frantsesez. Eta frantsesa ez da hizkuntza erresa. Afganistaneko orografia baino torturatuagoa da ortografia frantsesa. Dena akzentu eta dena izki ezkutu. Ez da esaten dena idazten. Eta ez da idazten dena esaten. Engainatu egiten du. Tranpatik bizi den hizkuntza da frantsesa. Eta bere funtzionarioak ere malformazio horrekin etortzen dira.